Izan ginen desastre bat, iparrik gabeko mapazar bat, zuligantan izudan. Zirriborro bat, deskarte zikin bat, laboaren horrietan belainoan, galdutako hitza, baina egan egin genuen egan. Kanta hori itxasotik ikus mugetara. Bueno, gaur Kristina kontatu diguzu pixko bat zeren ondorioz eta nola dagoen pixkoet kontua eta gaur zer egin behar duzuen? Bueno, pues, badakizuen bezala edo, ari gara asotxa hundi esartzen aspalditik, hainbertze mobilizazioak, haurreskolen egoera, Nafarroa mailan arras txarra da, betidanik arras gaizki egon gara, baina, ja nazkatu gara, eta ja daramagu urte terdia, bueltaka hainbertze mobilizazioakin, eta azken mobilizazioa zen, grebara agatea, eta maiatzaren 2an hasi ginen, eta oinu gaude ekainak ameka segitzen dugu greban, eta erabaki dugu manifestazio bat itea Elizondon, orain arte intugu 2 erraldoiak Iruñen, baina ikusten genuen ere bai beharra eskualdean iteko, eta hemen gaude, haurreskolen duintasunaren alde, gure egoera arras kaskarra da, beti izan da arras txarra, eskatzen dugune gure aldarrikapenak dire aurren ratioak jaustea, hau da aur kopuru gutiago hezitzaile bakotzen dako, edo bertzenaz personal gehiago, hezitzaile gehiago izatea aurreskoletan, hola aurrak egoteko aize goxuago eta izateko kalitatezko hezkuntza bat. Eta bertzaldetik ere gure baldintzak, lan baldintzak arras txarrak dire, eta hoi ere bai aldarrikatzen dugu, 2 gauzak aldarrikatzen dugu bai. Kontatu diguzu, izan dituzuen negoziazioetan edo bileretan zerbait aurreratu da edo ze egoeretan dago momentu honetan? Bueno, ja elkartu gara lau alditan, osatu dute organo bat edo negoziatzeko mahai bat Iruñan, mahai hortan, hezkuntza departamentoa dago, udal federazioa, eta plataforma, 03 plataforma, gaten gara konbidetu gise, lehenbiziko 3etan bai haitu dute gure proposamenak, baina beraiek ez dakute beraien proposamenak eman. Iduridu ondokoan helduen asteazkenean ja izango zela 5. bileran zerbait zehatz-mehatz karri bar dutela, eta hortan esperoan gaude, aber zerbait gure aldarrikapenak, keinu bet edo hasten algaren irailatik abendu arte, hau da ondoko ikasturtean 2022-2023, eta ja 2023tik urtarrilatik aintzin ondoko presupuestotan kontuen izateko gure egoera eta gure baldintzak eta kontatzeko diru horrekin. Hoi espero dugu. Ikusiko dugu ze gertatzen den helduen asteazkenean, eta keinu hoi izanez gero, bai, ikusten dugu, deskonbokatuko genuela greba, eta hasiko ginela berriz gure egunerokotasunean, baina ez badugu lortzen deuz, jotake segituko dugu borrokatzen. Nahi dut aipatu, arras gogorra irela izaten, bai emozionalki, fizikoki, bigarren hilabetian hola ibiltzia, arras gogorra izaten, bai familiendako, aurrendako, arras nahasiek daude, egun batzuk tortzen aldira, bertzetan ez, orduan arras nahasiek daude. Eta guere bai, egierteko nekatuek eta aserre, eta ojala duen azkenean zerbait lortzea, eta ja deskonbokatzea eta bueltatzea gure normaltasunera. Mire esker. Bai, zuei.
kontatu diguzue Iruñeko Donibaneko aurreskolan zein da zuen egoera? Bueno, lan baldintzen aldetik gure egoera ez da besteetan bezain txarra, bino bai ratioen inguruan besteetan bezala oso gaizki gabiltza, oso larri. Beraz, zuek ere elkartu nahi izan duzue pixko bat borroka hontara, ez da? Horixe da, beti pixka laguntzera eta gutza egiteko guztion artean. Mil esker. Eta zu Donestebeko aurreskolakoa aipatu diguzu zuen egoera zein da une honetan? Pues gure aldarrikapena die ratioa jestea beharrezkoa delako. Otoz aparte aldarrikapen asko ditugu, baina benetan eskertuko dutena izan zen aur gutxiago izatea ez itzaile bakoitzeko. Denetara iritsi ahal izateko. Momentu honetan, Donestebeko aurre eskolan zenbat aur kopuru duzue? Beteta dago, bai. 3 unitate ditugu, 30 lagun ditugu. Bai, beteta. Mil esker. Zuek Garestik heldu zarete, ezta? Bai. Kontatu diguzu, bertan ze aur kopuru duzue momentu honetan? Greba hasi aurretik, baditugu Nafarroako gobernuak ezartzen dituen ratioak, ni adibidez ditiko ondilan nago, 0 bat urte bitarteko aurrekin, eta 8 aur ditut gelan. Orduan, ezinezkoa da, hien beharrei ongi erantzun ahal izatea eta ongi atenditzea aurrak egoera horrekan. Gela guztiak beteta daude orduan, bat biko gelan ere 12 aur daude ezitzaile batekin, eta 2 gelan daude 16 aur, 2 ezitzailerekin, baina gira da eskolatik ere eskoltu bat egiten dela, ausiliarrak denbora gehiago zegoteko, eta orduan mintzat arte horretan aurrei baldintza hobeagoak emateko. Eta soldartaldetik ere 1.000 euro kobratzen ditugu, besterik ez, jardunaldi osoan, eta ausiliarrak 400 bat euro, orduan nahiko baldintza eskasak ditugu lanean. Zerki, mil esker. Gazai.
garren eguna greban, baina borrokan 17 urte luze daramazkit 03 plataformak lanean. Zenbat bilera, batzar, dei, negar, besarkada, zenbat lan eta zenbat decepzio. Gure eguneroko lana aldarrikapen eta ezinegonak ez direlako sekula gaur egun bezain presente egon. Gogorra bezain unkigarria izaten ari da. 51 garren greba egunean, oio ez dugulako Nafar gobernuaren partetik inolako akordio edota proposamenik. Duintasuna dugu aldarri. Duintasuna aurrentzat. Duintasuna langilentzat. Eta beraz, duintasuna familientzat. Haurtzaroaren zaintza ez alda badenon ardura? 60 haurreskola greban egoni momentu historikoa da guretzat. Orain edo inoiz ez inoiz. Inoiz baino elkartuago eta inoiz baino indartsuago gaude. Nafar hegoaldetik iparralderaino eta mendebaldetik ekialderaino. Aldarria aski garbia da. Haurtzaroari kalitatea zor zaio eta horretarako zaintza dugu ipar eta helburu. Haurtzaroa maite dugu eta gure lanean sinisten dugu, baina prekaritatea egoeran lan egiteaz nazkatuta eta nekatuta gaude. Horren aintzinean, bai familien eta baita herritarran berotasun, presentzia eta laguntza bihotzez eskertzen datzuegu. Indarrez ahul gaudenean, hori ari baita izaten gure motorra. Jasotako elkartasun, borondate, animo mezu, indar eta laguntza keinu bakoitzarengatik esker mile. Grebaren ezin egon, esfortzu, ez jakintasun, tristura eta buruhauste guztiek heldu den asteazkenean lehen fruituak ematea espero dugu. Nafar gobernuak aurkeztuko digun proposamenak gutxiengo duintasun baldintzak betez gero pres baikaude greba bertan beiti usteko. Bide eta borroka honetan gure ondoan zaudeten guziei, gure eskerrik beroena. Esker mile gaurkoan parte hartu duzuen joaldun. Txaranga, txoporro, gaitero familia eta herritarrei. Haurrek, langileek eta familiek zainduak izateko eskubidea duzuelako eta dugulako haurreskola duinak orain. Ama izateaz gain emakume ere banaiz, herritarra eta irakaslea. Ama izateagatik, emakume izateagatik, herritarra izateagatik eta irakasle izateagatik zaintzarako ardura atxikirit daramat. Eta badirudi, agintaritza eremuetan
zaintzarako arduraren arrastorik ez dagoela. Zaintzarako ardura horrek errentagarritasunetik gutxi baitu. Tonucci pedagogo handiak dio gizarteak ez daudela aurrei begira diseinaturik, eta hala da. Bizi erritmo frenetiko honek, gizarte iresle honek ez digu aurrak behatu eta entzuteko egoera erraz eskaintzen. Presaka bizi gara, eta aurrak zaindu behar dizkigute. Kasu honitzetan beharturik gaudelako. Eta baldintza ez duinak ere onartzeko prest gaudelako. Beraz, borroka hau ez da parekidea. Aurrek beraien beharrak dituzte, lasaitasuna behar dute, kalitatezko zaintza, errespetatuak izateko eskubidea dute, eta aituak izatekoa. Baldintza duineko aurreskolak eskaini behar dizkiegu. Amatxo, aitatxo edo familiako kideren bat beraiekin ez gaudenean, goxotasunezko uneak bizitzeko, ikasteko, hazteko eta hezteko, maitasun eta lasaitasun giroan. Eta hau ez da posible aurreskolak egun dituzten baldintzekin. Ez da posible aurreskolako hezitzaile eta gainerako langileek dituzten baldintza ez duinekin. Sinesgarria iruditzen zait gaurko egunez hemen bildu behar izatea. Eskubidei hain loturik dauden baldintza hauek erregutuz. Lehen erran bezala, borroka hau ez da parekidea, eta sufrimendu maila honetara iritsi behar izatea ere ez da justua. Ez daki Nafar gobernuko norbaitek gaituko duen mezu hau. Hala bada, emango aldiozue gaiari buelta pare bat, hausnarketa txiki bat favorez. Jakin ezazue aurren ongizatea zuen esku dagoela, zuen ardura ere badela, eta erantzuna eman behar diozuela arazoari. Pertsona gaudelako guzti honen erdigunean, aurrak gaudelako guzti honen erdigunean. Esker mile eta besarka bat hemen zaudeten guzti hau. Torri zaten guziei, eta ziur gaude, helduen astean lortuko dugula keinu bat. Eta gero poliki, ea hobetzen den gure egoera. Esker milaunitz eta denon artean lortuko dugu. Bola amar, grebara eun, grebara goaz, eta aldundu, grebara eun, grebara mila, asko gara badugu indarra. Gutxi ezpen honen kontra, altxatu behar gara, ez gaituzte isilduko, duintasuna kalera, grebara. Grebara eun, grebara goaz, eta aldundu, grebara eun, grebara mila, asko gara